Sistema txertatuak. Horrela deitzen zaie beste tresna batzuetan integraturik dauden zenbait gailuri. Adibidez, autoak esaten badizu 654 kilometrorako gasolioa duela, batez beste 5 litro kontsumitzen dituela 100 kilometroko eta kristalak garbitzeko likido barik geratu dela, informazio hori guztia autoak daraman sistema txertatu batek ematen dizu. Arrowhead proiektu europar baten izena da. Energia hobeto erabiltzea du helburu, oinarrian sistema txertatuak dituzten automatismoen bidez. Auto elektrikoaren sektorea, ekoizpen industriala, hiri eta etxe adimendunak, energiaren ekoizpena eta energiaren merkatu birtuala, horiek dira ikertzen ari diren alorrak. Proiektuan 15 herrialde eta 77 erakunde daude. Batez ere, azkenengo urteetan egiten ari gerena da, igogailuak gero eta eraginkorragoak, hau da, konsumioa nolabait jaisten ari gera igogailuarena. Geroz eta berdeagoak edo alde hortatik lanian ari gera. Orduan gure kontribuzioa proiektu honetan hortan finkatzen dugu. Zenbat eta igogailu eraginkorragoak egiten, diseinatzen eta instalatzen. Ide Oronan, Oronaren eraikin berrian, Arrowhead proiektuaren barruan 12 igogailu monitorizatu dituzte. Horrela, teknikariek korronte, tentsio, potentzia eta energia bilketari buruzko datuak jasotzea lortzen dute. Helburua, jakina, energiaren ikuspegitik igogailu eraginkorragoak ekoiztea da. Many people today predict that we're going to have billions and even hundreds of billions of devices connected into the internet. And most of these devices will be connected to automation, enabling the optimization of energy usage or reduction of environmental impact. And to have this many devices working together, it's a big issue of that they can talk to each other and that they can be handled with the support of machines. And that puts the question, can almost any device talk to almost any device? Are they interoperable? That's the major objective of Arrowhead. Mondragon Unibertsitatea ere Arrowhead proiektuaren partaideetako bat da. Badaude demostradoreak hainbat eremu ezberdinetan eta abiadura ezberdina daramate baita ere proiektuen barruan. Baina nik uste dut ja urtebete pasa dela eta lehenengo fase honetan teknologia komunak erabaki behar izan direla gehien bat eta hortan nik uste dut nahiko aurreratuta goazela. Eta naiz eta hainbat demostradore eta eremu ezberdinetakoak izan, denok teknologia komun horietan akordio bat ere iritsi garela eta horrekin aurrera jarraitzeko aurrera pausoak eman ditugula. Gure demostradora da etxe bizitzan kontestu horretan eta helburu bai da energia murrizte, baina gu gabiz aztertzen sistema horrek izan lehike interoperables edo ditzen dena, interoperablea lantzen horretan gabiz. Eraikineko jangeletako batean, Mondragon Unibertsitateko ikertzaileek egunero erabiltzen diren mikrouhin labeak, hozkailua, kafe-makina eta gainerako etxetresna elektrikoak sentsorez josi eta monitorizatu egin dituzte. Dugu aplikazio bat balioak irakurtzeko eta gero dispositibo edo ordenagailu hau ere zerbitzari moduan lan egiten du. Datuak eskaintzen du web aplikazio baten bitartez. Erabiltzaileak bere telefonoa edo bere tabletaren bitartez kontsulta bat egin aldu eta hemen ikusten dira balio akumulatuak. Konkretuki azken asteko kontsumoak kontsultatu dugu eta hemen ikusten da argiarena, urarena, mikrouhinikoak eta azkenean hozkailuarena. Eta datu hauek aurreko astekoekin konparatzen da. Eta hemen ikusten ari gara, aste honetan aurrezten ari garela, aurreko astearekiko. Hau da,
erabiltzaileak ikusi alduen informazioa. Etxebizitzetan energiaren erabilera eraginkorragorako ikerketak egiteaz gain, hirietako argiteriaren alorrean ere ari dira lanean unibertsitatean. Guk oso estuki Ulma Embedded Solutionsekin aigea lanean, azken finean argiteria horren kontrola eiten edo diseinatzen, eta RUG framework hortan zerbitzu bezala eskaintzeko lanetan gabiltza. Pilotua azken finean dago alkarlan bat da, eta teknikerrek ipiniko lituzke kanpo sentsore batzu, humedadia, euria idun edo ez, presentzia detektatuko lukena. Ondoren teknaliak egiten duna datu horiek gehi lainuan edo cloudean dauden beste hainbat zerbitzuren bitartez leku hortako argi erreferentzi egokiena zen izango litzaken esango liguke guri, eta guk datu horrekin saiatuko gara regulatzen benetako argiteria. Orain artekoak ikerketa virtualak izan dira. Udaberrian berriz, instalazio erreal batekin hasiko dira lanean. Datorren udaberrirako bigarrengoaren bukaeran egongo ginateke, nun oinarrizko zerbitzuak edukiko ditugu framework, RUG frameworkean bertan martxan, eta kasu honetan gainera benetako instalazioetan lan egingo dugu. Orain arte, nola instalaziorik ere ez geneukan, kasu honetan nodo virtual edo argiteri virtual batekin lan egin behar izin dugu, ikusteko benetan diseinatzen egin guzti honek funtzionatzen dula. Hurrengo faserako gure eman beharko pausuak orain garbiago ditugu, eta uste dut gure abantzea nahiko bizkor joango dela helburu hori lortzeko. Gure linean jarraitzen ari gara, ascensore igogailu eraginkor horiek sortzen, eta hortan plus bat gehiago, ez? Nolabait etxean dazkagun elektrodomestikoetan gertatzen den bezala, hori ez, dazkagu frigorifikoak, lavadorak, dena A ratio horiekin, hemen A, gehi plus horietara jutea. For my company, we expect this a very good project because we are working with partners together we never worked before. We want to go more in machine-to-machine communications, and therefore we get the chance with another Austrian partner, the ABL, to work here really close together. We are actually in the process of defining the infrastructure, the glue that makes this possible, and our company is in trying to refine these components, and they are supposed to be used in other. Las aplicaciones, por ejemplo, dentro de RUG estamos en interiores, en un piloto de edificios y también en exteriores, en un piloto de alumbrado público. Y dentro de los dos entornos, que al final son distintos, queremos conseguir que ese despliegue sea sencillo en varios entornos. Well, we expect that we can support the Finnish industry, but we also expect that we get something for ourselves that we can then further develop and take to the industry and provide them services supporting their work. From my point of view, I think this will increase or give some benefits in terms of costs, in terms of energy, of course, energy savings or energy efficiency of every or almost every devices among the architecture and our health. Cada vez van a aparecer más servicios ligados a aplicaciones móviles o aplicaciones basadas por Internet, y desde Ikerlan lo que queremos es desarrollar tecnologías que proporcionen formas de acceder a esos servicios y formas de también generar esos servicios dentro de la red para poder compartir y poder desarrollar nuevos modelos de negocio. So far, I would say yes, we are on schedule. That's clear. We have our challenges, but we know that. But we are on schedule, and so far, my expectations are that we will meet our objectives before we close the project in 2 years' time.